Guk, ja, 2013ko udazkenean abiatu genuen bira, disko argitaratzearekin batera. Geroztik 40 piko emanaldi egin ditugu, jaialdi esanguratsu batzuetan egon gea, hainbat gaztetxe, antzoki, bisitatu ditugu, eta irutzen zaigu ja ziklo bat osatu dugula. Horrekin batera ere beste egitasmo batzuk ere baditugu buruan, eta bueno, uste du badala ja repertorio honi amaiera emateko garaia, eta irutzen zaigu aukera ederra dela etxean eta topiken ematea amaiera hori, ez. Zapore ona dugu, uste ez genuen uste olako ibilbidea izango zuenik disko honek, ezaugarri berezi batzu dituelako diskoak bere baitan, eta bestetik ere aspaldiko parte zirukote moduan aritu gara, orduan soiltasunera jo dugu. Orduan diskoa plazaratu genuenean guk beldur pixka bat ere bagenuen, ez genekin ondo nola hartua izango zen, gu ere hirukote bezala ze noraino iritsiko ote ginen, eta azkenean gu uste baino ate gehiago zabaldu zaizkigu, eta gu uste baino askoz gehiago jo dugu, orduan oso pozik. Eiz, azkenean eszenarioan gauden momentu horretan ere konturatuko gea, repertorio horren azken aukera izango dala, ez? Orduan horrek esan nahi duen guztiarekin etorriko zizkigu seguru burura, bira honetan zehar izan dituen bat pasarte edo, eta zentzu horretan bai izango dala berezia, eta gero berezia ere bada etxean, etxekoen aurrean, lagunen aurrean aritzea, hori horrek ere ematen dio zerbait, ez? Orduan bereizgarritasun diferenteak daude, baina denek egingo dute emanaldiari emango diote olako apartekotasun bat, ez. Guk bueno, egitasmo batzuk baditugu buruan, 37 birarekin paraleloan aritu gara poeta batzuekin ikuskizun bat, errezitaldi bat eskaintzen, eta horrekin ere egingo ditugu oraindik emanaldi batzuk, baina hori ez da bidertzenen ekimen bat, baizik eta da lan kolektibo bat, eta gu hor gaude beste askoren artean, ez. Eta gero bidertzenen hurrengo diskoa edo izango dena edo hurrengo argitalpena izango dena ere ari garaia lantzen, eta bueno, nahi dugu pixka bat denbora hartu lan hori behar bezala egiteko, ez.